Pedro? Pupa egin dezu. Oso ondo, aber nola ditzen zean. Oh, barrura, barrura. Bai, laizter etorriko da. Bai, apapa. Nora gaur dago pixka triste. Bai, nesko. Norak ez du nahi, Martin. Utzi, ez du nahi. Nora esan ez, Martin, ez dut nahi. Zein dizu, Martinek? Horrela egin dizu, Martinek? Oi? Oi? Hehehe